Kaixo, ongi etorriak Aiaraldea komunikabideak ekoizten duen Azalera bideo podcast honetara eta gaur, asteko gidoia jarraiki, nola ez, izango ditugu, eskualdean pilpilian dauden gaiak, horretarako bi gonbidatu izango ditugu, asteko izango dugu gurekin Einize Gaztaka, Laudioko alkatea, bakizu, eskualdeko herri handienak badauka mamia nahikoa zera galdetzeko, eta gero, Elkondoko familien ordezkari batekin hitz egingo dugu. Ze A36 bat errepidearen hobekuntza eskatzen ari dira. Sinadura bilketa bitartez, eta, ziurrenik hemen esertzen denean, jakinaraziko diogu, Jon Nogales diputatuak gaur egin duela bizita Aiaraldean, Aiarako eta Okondoko udalburuei azaltzeko zer egingo duten, baina, horretaz gain badaukagu zer hitz egin errepide horri buruz eta eskatzen dutenari buruz. Orduan, beragaz ere mintzatuko gara. Eta gehiegi luzatu gabe, egingo dugu etenaldi txiki bat eta Einizerekin mintzatuko gara berehala. Eta aipatu bezala, hemen daukagu Einize, zer moduz? Ondo, oso ondo. Goiz honetan topo egiten duen bigarren aldia, zelen izan duzu ere prentzaurrekoa Eba López de Arroyaberekin. Orain, mintzatuko gara gehiago zera, Laudiori buruz. Bai, denaen, ze moduz? Oso ondo, topera. Topera, bueno. Orain falta da urte bete Bete justu atzo egin zuen. legealdia amaitzeko. Ea irauten dugun horrela. Bale, hasteko, tamalez, Zoritzarreko albiste bat aipatu behar dugu, ze pasaren astean Vibrantz enpresan hil zen langile bat istripu batean, labeak estanda egin zuenean, udalak egin zuen adierazpen publikoa, ez dakit zein urrats egin dituzuen kasu honen arira. Bai, aurreko legegintzaldian udalerako protokolo bat onartu zen, EH Bilduren ekimenez, gai konkreto hauetan aktibatzeko, ez? Eta horrek markatzen du, zer jarduera edo zer ekimen bultzatu behar dituen udalak horrelako kasuetan. Orduan, lehenengo pausua zein da, eta horrela egin dugu informazioa biltzea. Hau da, harremana duten edo jakinaren gainean egon aldiren eragile ezberdinekin harremanetan jartzen gara eta jasotzen dugu informazio, nolabait zuzentasunez jardun ahal izateko eta jakiteko benetan zertaz ari garen eta zer nolako erantzuna jaso behar dugun horren ondorioz. Esan bezala, ondoren egin genuena izan zen alderdi guztiak ordezkatuta dauden alderdi guztiekin bildu eta proposatu adierazpen instituzional bat onartzearena, horrela egin zela. Eta kasu horretan ere, udalak dei egiten du, egin behar diren edo egingo diren mobilizazioetara edo horrelako agerraldietara, herritarrei gertzeko aukera edo deialdia eskaintzen die. Eta bigarren mailakoa bada ere, eta ez da igual hain garrantzitsua, baina nire ditzen zait, errespetu adierazpen batela eta bereziki familiarentzako egin izan dena da ere, 3 egunez banderak jaitsi. Luto adierazpen bat bezala. Lutoa adieraziz. Eta egia da, anekdotikoa izan daiteke ere bai, baina beste modu bat da familiari errespetua adierazteko. Eta zoritzarrez, ez da lehenengo aldia, legegintzaldi honetan, familiari laguntza eskaini behar izan dioguna. Gero ja, familiaren arabera. Eta, lan esparrurik egingo dugu salto hezkuntza esparrura, ze hor daukagu pilpilan gainera Laudio goikoaren egoera, ez? Familiek leporatu diote hezkuntza sailari kaosa eragitea, ez dagolako argi zer egingo duten hurrengo ikasturtean. Zuek aukera izan duzue hezkuntza sailarekin bilerarik egiteko, badakizue nola dagoen une honetan kontua. Bai, gaiaren gainean gaude eta harremana mantentzen dugu, bai hezkuntza sailarekin, baita institutuko zuzendaritzarekin eta baita familiakin ere. Kasu horretan zuk kaosa hitza erabili duzu eta nik uste dut, bai, izan daiteke, nik egiten dudan balorazioa da nahiko improvisatua izaten ari dela, ez? Niretzako hitza
kasu honetan ari da improvisazioa izaten, horren ondorioa dela kaosa. Egia da, bueno, esan bezala harremana teknikoa eta politikoa da normalean, gaiaren arabera edo hitz egiten denaren arabera, eta bueno, pues, batzutan biltzen gara, beste batzutan komunikazioa gertatzen dira, baina bueno, gaiaren gainean gaude, ez? Eta, bueno, orain uste dut nahiko prudentzia hitz egin behar dela, eta bueno, ikusi beharko dugu eta zaindu beharko dugu prozesu guzti hau iraian martxan hasi arte. Bitartean zer gertatzen den, joan beharko gara hori ikusten eta zaintzen, ez? Alde batetik bi gako daude. Alde batetik non egongo diren ikasle horiek, zentro horretan edo beste batetara eramango dituzten, eta baita obrak. Bertan egingo diren obrak, aurre ikusten direla egingo direnak, zeintzuk izango diren, eta gero, kontrolatu edo, bueno, zaindu, noiz eta nola egiten diren. Eta nahikoak diren, gure herritarren eta gure ikasleen ongizatea bermatzeko. Eta, bueno, Laudio Goikoa berez zentro publiko bat da. Bai. Udalaren eskumenak hor, zeintzuk dira? Non hasten dira, non daude mugak? Bueno, egia esan, kasu honetan, nik ulertzen dut, zalantza gertatzea, baina nahiko argia da. Hau da, zalantza zergatik egon daiteke, lehen hezkuntzan udalak, eraikinak udalarenak direlako eta mantenua udalak egin behar duelako. Hori legez, ez da Laudioko herriko zerbait, baizik eta orokorra da, ez? Orduan, bigarren hezkuntzatik aurrera, hezkuntza sailak asumitzen du lan guzti hori. Bai, mantenua, zein obrak. Claro. Orduan, hori legez zehaztutako edo irizpideak legeak markatzen ditu eta ez da herri kasuan kasu zer planteatzen den. Horregatik diot, bueno, egia da, agian ez jakintasunetik zalantza eragin dezakela, baina nahiko argia da. Eta udalak kasu honetan ez dauka, ezin da sartu mantenu hori egitera edo obrak egitera. Eta orain, udalak eskumenak dituen beste arlo batean, abiatu duzu jadanik rolda sozialaren protokoloa, eta bar, nola doa prozesu hori? Bueno, martxan dago, egia da, horrelako prozesu, esan daiteke handi bat, edo berri bat martxan jartzerakoan, beti gauza berriak sortzen dira, ez? Ikasi behar da, eta barneratu behar da, orduan, hasierako zailtasunak, gutxinaka ikasteko aukera ematen digu, eta, bueno, sistematizatzeko edo automatizatzeko bidean gaude. Eta egia da, kasu konkreto honetan, edo prozesu hau martxan abiatu da, justo regulazio prozesuarekin koinzidituz. Orduan horrek, egia da, urgentzia sentsazio bat eragin duela, bai, herritarrentzako baita udalarentzako ere bai. Eta gutxi gora bera bakizu zenbat herritar erroldatu diren tarte honetan, edo? Eskaerak badira eta, bueno, ez dakit zenbakiak eman edo ez, baina bai gutxinaka astero ari gara batzuk ematen. Astero ematen dira. Eta orain, bueno, erroldarekin nolabait harremana duen beste gai bat dela etxebizitzarena, nola ez? Goiko plazan, pasan astean, egin zenuten nolabaiteko aurkezpen publiko bat, Denis Itxasorekin, etxebizitza sailburuarekin. 74 etxebizitzen eraikuntzaren berri emateko, eta, bueno, EAJak nolabait, bere aldetik aldarrikatu du lagapen prozesu hori aurreko legealdian egin zela, eta honako, bueno, indarrean dagoen legealdi honetan, ez dela lagapen berririk egin. Zer erantzungo zenukez? Bueno, hemen kontu ezberdinak daude, ez? Alde batetik prozesu honen inguruan. Bueno, ez da horreko legegintzaldian abiatu zen, baina hitzarmena honetan sinatu da eta obra honetan hasi da. Baina horretaz haratago kritika horretan sartzearena, hau proiektu positibo bat da herriarentzako, eta proiektu askok gainditzen dute legegintzaldi bat, eta horrela planteatzea, nahiago dut nik gutxienez ezartzea horretan, ez? Nik egin dut, edo zuk egin duzu, iruditzen zait horren gainetik egon behar garela, eta ulertu zeintzuk diren herriarentzako gauza positiboak, eta izan gaitasuna, legegintzaldi,
Naiz eta aldaketak egon, gauza positiboak mantentzea, ze oso zaila da horrelako kontuak lortzea, ez? Orduan, hori alde batetik, eta bestetik, lagapen gehiago. Hemen herriak ez dakit, bai, arazo larri bat du, ze lagapen gehiago egiteko apoaren eguneratzea beharko du. Orduan, Ze gaur egun udalak ezin du momentu honetan ezingo lagapen dugu gehiago egin, orduan. Pentsatzen dut, hor gure ardurak asumitu beharko ditugula guztiok, eta horretan jarri. Orduan, apo berria Apoa onartu arte, berri. ez dago Seguru ez garapen bada gehiago. horrelako, ez dakit, batzen, jo que se, baina ez. Mhm. Eta, bueno, alderdi jeltzaren kritikekin jarraitzeko, Jesus Guridiren plazaren egoera nolabait mairatu dute. Zein da udalak egin dituen, edo zeintzuk dira udalak egin dituen mugimenduak Jesus Guridi plazaren inguruan? A ber, egia esan berriz, ez? Azalpena, uste dut gaiak azalpena merezi duela, eta bestetik kritikak hausnarketa bat ere merezi duela. Azalpena, gaiaren inguruko azalpena, gure asmoa da, uztailean egingo den batzordean alderdiei erakustea, erakustea alderdiei, eta dena ondo bidean, iraian ulertzen dut, uztaila eta abuztuan ez dolako merezi horrelako zera publiko bat egitea, aurkezpen publiko bat egitea herritarrei, Eta hausnarketa edo kritikaren inguruko hausnarketa, iruditzen zait inkluso anekdotikoa, edo iruditzen zait inkluso, ez dakit, nola, larregizkoa, ze, claro, zuk prentzabarra irakurtzen duzu bapatean, eta hor deskontekstualizatuta, funtzionatu dezake, ez? Baina errealitatea da, aurreko batzordean, prentzaurreko hori baino, aste pare bat aurretik egindako prentzaurrekoan, batzordean, azaldu genuela, eta azaldu geniela alderdiei, nola aurre proiektu horrekin ja amaitzen ari ginen, enpresari azkeneko, ja kontutxoak azaldu genizkiola, zela nahi genuen, eta borradore hori amaitzen ari zirela, eta aurrengo batzordean seguruena ja aurkeztuko genuela, ez? Orduan, prentzaurreko hau ateratzen da, hau ateratzen da, jakinda, lanean gaudela, eta hori aterako dela, orduan. Iruditzen zain nahiko, adierazgarria, berez, horrelako prentza ohar bat ateratzen dela. Eta oposizioaren beste kritika bat izan da, Omniaren aldetik etorri dena, zera, aurreskolan instalatutako karparen inguruan, euren ustez, ez duelako betetzen, eurak adostutakoa aurrekontuetan. Zer erantzun behar duzu? Honetan ere, iruditzen zait gaiak azalpen bat merezi duela, baina nere kritikak hausnarketa bat. Eta zergatik diot, azalpenaren inguruan. Egia da, aurrekontuetan onartu genuela, ekipamendua, aurreskolarentzako ekipamendua adostu genuen. Horrela, hitz horiekin zehatz-mehatz. Baina egia da gure guztiok bagenekiela zuzendaritzak karpa bat eskatzen zuela. Eta bagenekien, karpa bat jarri nahi genuela, denok. Hori zen horrela. Hori da, ez, dato bat. Bigarren datoa da, plaza horretan ezin dela zulatu. Eta hori ez da erabaki politikoa bat, hori teknikoa da. Plaza horretan udalak ez du zulatuko dezer, beraz, behin-behinekotasun hori ala beharrezkoa da, ezingo da finkoa izan. Eta gainera, nola jarriko genuen, zer jarriko genuen, zenbat denbora jarriko genuen, hori guztia adostu genuen zuzendaritza eta auzokideen artean. Orduan, zein da kritika? Zer kritikatzen da? Kritikatzen da, erabakia zehatz-mehatz azkeneko puntuaraino zer nolako karpa izango den eta zer bat denbora egongo den, beraiek erabaki beharrean, auzokidek eta zuzendaritzak erabaki duela. Eta honen arira dator hausnarketa, ez? Hau ez da lehenengo aldia gertatzen zaigula, orokorra da. Uste dut oposizioko udal talde guztiek
momenturen batetan kritikatu digutela, eta bada, parte hartzearekin herritarrak indartzen ditugula, edo herritarrei hitz egiteko eta erabakitzeko gaitasuna ematen diegula, beraiei erabakitzeko gaitasuna kenduz. Eta beraiek udala ordezkariak direla eta bozkatuak izan direnez, erabakitzeko legitimazio osoa dutela, ez? Eta nik uste dut hor, aldarrikapen sendo bat egin nahi dut, ze benetan zintzoki uste dut herritarrak entzutea inondik inora botereak entzen digunik, inondik inora, eta guztiz kontrako, ez? Herritarrak entzutean erabaki hobeagoak hartu daitezkela. Orduan, edo behintzat eraginkorrakoak. Eta, bueno, hurrengo asteartean, Ramiro Gonzálezek adierazi duen, da Arabako aldo nagusiak esan duenez, egingo dituzte publiko, Aiaraldeko, bueno, garapen industria mailaren ondorioak. Zer espero duzue zuek Arabako Foru Aldundiaren aldetik? Zuk esan duzun bezala, gaur bigarren aldia da elkar ikusten dugula, justo goizean agerraldi bat egin dugu, EH Bilduko ordezkariok, zeinetan mahai honen inguruan egin ditugun ekarpenak, eta guk zelan planteatzen dugun adierazi dugun, ez? Baina, jada egin dugu, eta horretan puntuz puntu joan gara azalpenak ematen, baina horretaz haratago edo hori baino lehen, eta zer espero dugun, ez? Horretan, nik uste dut bi ideia nagusi daudela edo garrantzitsuak direnak. Alde batetik, mahaian asko behin eta berriz errepikatu da, berdin dio zein gaietan egon garen eta hitz egiten, eta berdin dio nondik zetorren pertsona hori, zer eragile ordezkatzen zuen. Pertsona guztiek mahaian nola esan, adierazi dute beharra Aiaraldearen etorkizuna modu positiboan eraiki behar dugula eta guztion artean. Orduan, pentsatzen dut, industria mahai honen erantzunkizuna edo ardurarik handiena dela, espazio bat sortzea zeinetan guztiok egoteko baldintzak beteko dituen foro bat sortu behar duela, eta egiten dela guztion artean eta positiboan eraikitzea izan behar duela irizpidea. Eta horrek ez du esan nahi irabazle eta galtzaileak gertatu behar direla eskualde honetan, eta batzuk isildu behar direla eta bertsio ofizialara era mugatu, edo hori asumitu. Nire ustez, denok mugitu behar gara, eta espazio bat sortu behar da, zeinetan guztiok egonak garen. Eta bigarren zerarik garrantzitsuena, dozer dela eskaintzen dena edo proposatzen dena, horrek inbertsio bat suposatu du. Diru aurretik, ez? Hori da, garrantzitsua da. Eta amaitzeko, udan agian berez ofizialki ez gaude udan sartuta, baina eguraldiari dagokionez bete-betean harrapatu gaitu ja beroak. Zer proposatuko du udalak uda honetan, agian, tarte txiki batez azaltzen diguzu igerilekuetan Nahi duzuna, bale. Proposatu duzuena, eta gero auzo-auzoko jaietatik arago, ze egingo duzuen herriko jaietan. Bai, egia da, udan bi ezaugarri nagusi daude, ez esaten diguna udan gaudela, direla udako igerilekuak eta jaiak. Udako igerilekuen kasuan, asteazkenetan, izango ditugu asteazken arratsaldetan egongo dira jolasak eta erabilia, bertan piztinan egon alizateko. Eta horretaz aparte, erosi ditugu eta kokatuko dira sombrillak eta hamakak goiko partean ume txikientzako gerizpe eroso bat sortu ahal izateko. Egia da, kasualitatez, atzo asteazkena 2 ordu zitzi zela edo 2 ordu zitzi zela preventiboki gerilekua, izan zen kloroaren neurketa egiten, gaizkia eman zuela, orduan, pasatu zuten berriz dena, eta ikusi zen nola dena ondo dagoen,
eta neurketa gaizki egin zen, baina prebentiboki Mhm. egin behar izan Bai, zen. inoiz geratzeko Badaezpada, ile hori dun. badaezpada. Eta, bueno, pentsatzen dugu ez dela, osea, izan da oso gauza Mhm. puntuala, ez dugu ulertzen errepikatu behar den zerbaitenik. Mhm. Eta jaien inguruan, jaien inguruan iruditzen zaite agian garrantzitsuena edo bereziena aurten agian direla espazio berriak, bueno, ez dira berriak, baina eraberrituak berriz erabili ahal izango ditugula, hau da, Lamuza parkea, bertan kulturgune hori indartze bidean kultura izango dugu hizpide jaietan ere bai, eta Merkatu plazan bi plazatxo berri sortu dira, eta bertan dantzaldiak izango ditugu. Mhm. Hori espazioen inguruan, ze hori izango da berrikuntza. Eta edukiaren arabera, nire ustez agian garrantzitsuena edo adierazgarriena izan daiteke, bueno, etengabeko prozesu batetan gaude, nerabeentzako espazio gehiago eskaintzeko egitarauan, eta aurten ere, pausu bat gehiago eman nahi dugu, eta gauza berriak izango dituzte. Mhm. Ederto, enize, mil esker. Mil esker, bueno, birpaso zabalau egiteagatik, udal egunerokoari dagokionez. Eta, bueno, uste dut, ja, udan bakean utziko zaitugula saleran, Uste orduan, duzu. bai, orduan, sama bat gutxiago, zera, udari aurre egiteko, mil esker berriro, eta, ja, Zuei. urrengo denboraldian ikusiko dugula Ondo hemen, pasa bitartean. Berdin. Eta orain, bueno, Laudioko udala atzean utziko dugu eta joango gara Okondo eta Aiarara, ze badaukagu hor, bueno, baditugu albisteak, A36 errepideari buruz. Eta duela segundu batzuk aipatu dugun moduan, orain, Okondo eta Aiarara begira jarriko gara, ze, bueno, hor egonda, bueno, pasaren astean egon zen istripu bat, eta horrek nolabait aktibatu zuen aurretik zegoen arazo bat, eta horren inguruan hitz egiteko, Rebeka Molinekin gaude. Zer moduz? Kaixo, egunon. Gutxi gora bera, Okondoko guraso taldearen inguruan, ez? Kokatuko Bai, zaitu. berez ez gara elkarte bat, ez gara alderdi politiko bat, hori, gara bai, lagun batzuk, familia batzuk elkartu garela, hori, konponbide bat bilatzeko. Esan dakoa, sinadura bilketa bilatu duzue, nola ganagoen, Hiru sei lau. 3-6-4 errepidearen konponketa edo hobekuntza aldarrikatzeko, zenbat sinadura batu dituzuen momentuz, gutxi gora bera? Oraintxe bertan 1500 inguru izango ditugu, bai, Asko dira. bai, bueno, guretzat bai. No. Gutxi gora bera, 900 inguru izan dira estekaren bidez, Mhm, eta beste 600 idatzitakoak. mhm. Eta noiz, ez dakite helburu, kopuruaren aldetik helbururen bat zehaztu duzuen, edo ez, edo... Ez dakigu zenbat behar diren aldundiak, bueno, kontuan izateko edo Mhm, entzuteko. Orduan, bueno, gure asmoa bakarrik da, gure ahotsa entzutea, gure kexa heltzea, eta bueno, pentsatu dugu epea iztea ekainaren amaieran, mhm. gutxi gora bera. Bueno, ni hemen lehen sartu baino lehen aipatu dizut gainetik, baina bueno, gaur Arabako Foru Aldundiak bidali digu ohar bat. Ohar horretan azaltzen dute gaur hain zuzen Jon Nogales egon dela Aiarako alkatearekin eta Okondoko alkatearekin eta azaldu dietela nolabait uztailean lizitazioa aterako dutela proiektuaren idazketa egiteko. Eta gero obrak hasiko direla, printzipio euren kalkuluen arabera, 2027ko amaieran. Hor da, oraindik falta da urtebete baino gehiago, Bai. hasteko. Orduan, gauzak horrela, eta talde bat izanik ez dizuegu galdetuko horren inguruan, ze hitz egin beharko duzu horren, baina bai, Sorpresa bat da, bai. bai. Galdetu nahi dizuegu, printzipioz non sinatu daitezke, eta ea, ekintza publikoaren bat aurreikusi duzuen honi ere bultzada bat emateko da. Bueno, ekintza publikoa izan zen Arau Euskaraz, justo asteburu horretan izan zelako, eta aprobetsatu genuen, baina egia esan,
ba ez daukagu eperik edo, osea, kaina amaitzea, errepikatu galdera, barkatu. Hori, ea ekintza publikoren bat, edo... Ekintza publikorik ez. Gure asmoa hori, partekatzen dugu, zabaltzen dugu esteka pixka bat WhatsAppetik, eta hori, okondoko dendetan eta tabernetan badaude horriak, sinatzeko, eta bueno, azkenean gure artean, gure senide eta lagun artean, hasi gara partekatzen, eta bai, bueno, helburua hori, ez daukagu helburu zehatz bat, orduan, Mairatzea, ez? Arazoa apur bat mai gainean jartzea. hori da, bai, entzutea, gure hotza entzutea, eta familiaren, hori, kexa Kezkak edo, entzutea. bai. Sin más. Eta gero, claro, 1500 sinadura asko dira, Okondo, aintzatatu da, Okondon abiatu duzuela, Bai. Okondon, sinadura kopuru izugarria da. Zer nolako, suposun, da, harrera oso ona izan dela, baina nola harrapatu zaitu, edo, bueno, edo talde, nola harrapatu du taldeak harrera honek, ze uste baino hobea. Bai, a ber, harrera ona izan da, ze hori, aprobetsatu genuen be bai Araba euskaraz eta hori, eta, bueno, nahiko arrakastatsua izan zen. Jendearekin, hori, hitz egitean eta hori be bai, ikusi genuen, jendea istripuaren berria bazutela, eta ezagutzen zen, egon ginen hitz egiten adibidez, hori, errepide horretan ibiltzen diren jende ezberdinarekin. Txirrindulariak hortik ibiltzen direla, edo kamioilariak be bai, jo eske kamioiarekin joaten naiz eta ez dago lekurik, bueno, be bai jendearekin hitz egiten. Eta hori, eta be bai familien artean, eta hori, giro oso polita eta bai, arrakastatsua. Eta aipatu duzu, istripuarena. Berez, nola... Istripua izan da nolabait azkenengo tanta, ez? Zuen ekimena abiatzeko. Azaldeko diguzu apur bat, ze gertatu zen, eta nola bizi izan zenuten gertatutakoa? Bueno, a ber, istripua larria izan ez arren, bai guretzako izan zen abisu bat, ezta? Hemen zeo zer egin behar dugu, mugitu behar gara, elkartu behar gara, bueno, zorigaitza saiesteko. Eta, bueno, a ber, umeek eta familiek kriston susto hartu genuen, umeak oraindik batzuk badituzte ubeldurak eta markak, a ber, ez da larria izan, sortez, baina hori, izan zela, kriston sustoa. Eta egia esan, istripua, errepide honetan gertatzen den, osea, maiz gertatzen den antzekoa izan zen. Ze, bihurgune bat hartu eta gero, aurrez aurre topatzen duzu kamioi bat, pisu handikoa, eta ez daukazu lekua aldentzeko. Orduan ez dago bazter biderik, bueno, edo iraulita geratu zen, kasu honetan autobusa, eta sorte hor zeudela zuhaitzak eta eta hor geratu zela. Eta aipatu duzu, ez, aurretik ja kezka hau zenutela, ez? Bai. A ber, badakigu non bizi garen, badakigu errepidea, bueno, topatu aldugula animaliren bat, traktoren bat, ezta, baina hori, tamaina handiko ibilgailuak hortik pasatzea, ez dugu lertzen, badakigu dela Bizkaiko Aldundiak ipini duelako nola ditzen dira, bidesariak... Bidesari batzuk jarri ditu kameren bitartez. Hori da, eta saiesteko batortzen dira kamioiak, hori, laudio zeharkatzen dute, laudio kondo zuatza, eta hori, kamioi horiek ez ziren hor egon behar, eta, bueno, errepidea gero eta okerrago dago, bueno, arazoak sortzen dira. Eta bebai, hori, ez bada hau, bebai eskolako autobusa bebai askotan, gertatzen zaiguna da, kamioi bat geratu dela zeharkatuta, edo kotxe bat dagoela talka egin dutela, eta, karo, hori kendu arte, erretiratu arte, errepidea mozten da, autobusak desbideratu behar dituzte, kriston eragozpenak sortzen, atzerapenak, bueno, betiko arazoak, eta badakigu hori udalek eta alderdi politikoek egin dituztela orain dela asko, reklamazioak esak badakigu, ezagutzen ditugu, baina, bueno, hau da gure adingabeak babesteko pixka bat, hori, gure ekimena. Eta gero aipatu, bueno, hor aipatu duzu, ez, aurretik egin direla
bueno, aldarrikapenak hori konpontzeko. Eta hor, nolabait, bazegoen irizpide ezberdina Okondoko eta Aiarako udalaren artean, Okondok nolabait lehenesten du eraginkortasuna eta Aiarako udalak azpimarratu du ere, ezin dela errepide osoa zabaldu, pues baserri asko daudelako horre inguruan, abiadura ez handitzeko eta bar. Eta zuek ere, eragin eremu ezberdinetatik bideratu nahi duzue zuen ekarpena, ez? Ez bakarrik Hori da. bidea zabaltzea, baizik eta hausnarketa apur bat handiagoa egitea, ez? Bai, gu berez, hemen argitu nahi dugu, lehenengo gauza, ez garela teknikariak, ez gara adituak, ez dakigu errepiden, hori, teknizismoak eta, orduan guk eskatzen duguna da, hori ez da, etortzea, adituak etortzea, edo aztertzea pixka bat zein den arazoa zegu, berez ez dakigu, ikusten dugu, sortzen direla abiaduraren inguruan, eta bai kamioien inguruan dela, direla arazo nagusienak, baina ez dakigu murriztu behar den abiadura edo radararen bat edo ez dakit diru sari bat bidesariak ordaintzeko edo ez dakigu, konponbide asko daudela badakigu, baina ez dakigu zein den zuzenoa edo hori ez dakigu. Orduan, argitu nahi dugu bai, ez ditugula gatazkak sortu nahi, ez dugu inor kaltetu nahi, ez da bizilagunak, ez da langileak, ze kamioiak hortik pasatzen dira, pasatu behar diren kamioiak, hor lan egiten dituzten, hori egurra, zuhaitza jeisten eta hori badakigu, egon behar direla, eta ez ditugu kaltetu nahi. Baina pixka bat aztertzea zein den arazoa eta konponbide bat bilatzea behintzat. Erto, Rebeka, mila esker, egin dizugu elkarrizketa, baina guk ere eman behar izan dizugu horren berri, ez dakigu zeintzuk izango diren zuen hurrengo urratsak, baina bueno, uste dugu garrantzitsua zela hemen mahai gainean jartzea, aldundiaren oharra heldu edo ez, mugitu zaretela, egon zaretela Arauzkarazen, 1500 sinadura bildu dituzuela, eta bueno, denbora gutxian lan handia egin duzuela, orduan ere hori balioan jarri nahi genuen. Hortaz, mil esker gurekin egoteagatik. Eskerrik asko zuei. Eta laster hitz egingo dugu, ea nola doan prozesua. Ikusi behar dugu zein den proposamen. Eta, bueno, gure ikuslei gogoratzea, hurrengo astean oso okerez bagaude dela denboraldi honetako azken saioa, bitartean badakizue aste honetan eta uda osoan badakazuela aialdea.eus bizitatzeko aukera, hor daukazula agenda, unean uneko albisteak, adibidez, Arabako Foru Aldundiko aipatutako harra, eta besterik gabe, eskualdeko albisteen jarraipena hor duzuela. Besterik gabe, ondo pasa, asko hidratatu asteburu honetan eta hurrengo aste arte.